prentsaurrekoarekin. Lehenik eta behin ere maikideak aurkeztu nahiko dituzken oski eta eskerrak eman gaur gurekin egategatik. Koldo ezagutzen duzu, Euskara Zerbitzu eta Kulturetzeak eraman ematen duen zinegotzia. Gero, nire eskerraldean eko Unai Elorriaga, ezaguna den idazle algortarra, gainera orain nolabait bere azken obraren aurkezpenen murgilduta dagoena, eta medioetan agertzea eta zorionez gainera. Eta nire eskuman Joseba Urrutia, zuzen ere Trikitixa Elkarteko, Bizkaiko Trikitixa Elkarteko ordezkaria pizkate azaltzeko ostiral honetan eskainiko diguten festival garrantzitsu horretaz hitz egiteko. Bueno, Koldo, azalduko ditu gaur aurkezten dugun nolabait euskal kulturaren 11. jardunaldiak, horren programa zehazki azalduko du, ni nire aldetik 3 idei bakarrik nolabait trasladatu nahiko nituzke. Alde batetik gogoraztea pixkat jardunaldi hauek abenduaren 3an antolatzen dugun euskararen egunaren inguruan antolatutako jardunaldiak direla. Badaramatzen gola getxon urteak ekimena bultzatzen eta helburu bakar batekin nagusi batekin, ezta? Euskal Herrian euskara eta euskal kulturaren inguruan egiten dena getxon erakustea eta getxora hurbiltzea, eta horrekin ere eskaintza erakargarri bater bitartez herritarrek euskara eta euskal kultura hurbiltzeko nahian. Azken batean bilatzen duguna edo helburua zera da euskararen erabilpena sustatzea nolabait eskaintza erakargarri baten honen bitartez. Bestaldetik aipatzea ere, azpimarratzea, nolabait ze testu inguruan ospatuko dugun jardunaldi 11. edizioaren jardunaldi hauek. Denok dakigu ze egoeran gauden gaur egunean. Nik esango nuke bakarien abesti ospetsua aipatuz nolabait ez direla betiko garai honenak, ezta? Eta zoritxarrez ez dirudi. Gasteizetik adibidez datozen haizeak egokienak direnik euskararen normalizazio prozesurako. Horiek horrela, argi eta garbi izan behar dut getxon, jarraituko dugula gure hizkuntzaren normalizazio prozesuaren alde lan egiten. Eta bilatzen dugun helburu bat bakarra da, edo helburu nagusi bat da. Gure herrian norbaitek euskaraz bizi nahi baldin badu, bizitzeko aukera eduki dezala behintzat. Hori da helburu nagusia, helburu horren atzetik ari gera lan egiten, euskararen normalizaziorako plan berezi horren bitartez, eta jarraituko dugu. Jakin badakigulako gaur egunean ez dela hori posible. Euskaldun bat gure bere eguneroko bizitzan euskaraz egin nahi baldin badu, ez da posible gaur egunean gure herrian, hori egia da, eta beraz erronka potentziako aurrean. Egia da ere, datu objektiboak ere poliki-poliki positiboa direla gaur egunean, 10 getxostarretik 3 euskalduna ditugu, eta beste 2 euskalduna. Beraz, nik esango nuke badaukagula masa kritiko nahikoa politika hauek bultzatzeko eta azken batean euskararen erabilpena sustatzeko helburu horren atzetik lan egiteko, ezta? Eta argi eta garbi, lehen esan dut, ez dugu atzera botako helburu horretan, eta getxon behintzat aurrera jarraituko dugu politika hauek bultzatzen eta euskararen alde lan egiten dudarik gabe. Edozein kasutan, helburu hori lortzeko bide horretan jakin badakigu ere gure herrian lagunak ditugula, eta nik gaur aipatu nahiko nituzke, nolabait. Gaur bereziki, baina batez be azpimarratuz urtean zehar egiten duten lana, ezta? Euskal gintzan aritzen diren herriko eragile sozialetaz hitz egiten ari naiz. Jardunaldi hauetan ere ikusten da, nola eurak ere parte hartzen dutela, eta euren parte hartzea beharrezkoa dela jardunaldi hauek aurrera eramateko. Eta beraz, nik gaur eskerrak eman nahi nizkioke, eta ez bakarrik hori, nik goraipatu nahiko nuke urtean zehar egiten duten lana. Eta hor daude, Albe, Bizarralepoan, Egizu, Kaldizkaria, Sendi eta gure herriko euskaltegiak ere, dudarik gabe. Euren lana beharrezkoa dugu, azken batean gure herrian euskara bizitzeko edo euskeraz bizitzeko helburu horretan. Eta nire aldetik hitza pasatzea, kasu honetan ez dakit Koldo edo nola badatuko dugun hitza. Bueno, igual gaztelera ez dakit azalduko dudan.